Daniel Egiek urte biterriak izan. Daniel Egiek, nago esango lakoen, zan pertsona bat politiko izan, bilarra eta kasi bai, topera. Kosme hori. Inazio. Kosme bai, Kosme zarrago esan, Inazio. Persona bat egun denen zen politika egiten. Bate gaukia bene, etorre zan urte biterrien je, akabote garrate, 39 bien. Etorre zan posik, claro. Da gugoko nosaba bat, eta enbiarra ez da zinuen. Da, hor 38 nire izan, 37 nire izan. Da, etorre jako zen kompainiatik izomi hona etxera, amagana. Da, ez dutzen amari, inor badeko zu osabi partez biarra ez da zinuen eta amagezutzen, behitu. Bat Mikel Dinabit, nani oferteran, da ontsator bat, da etorten nanien, datorrela estazioa segiduen. Zatzinean ez izan zartuko biharrien, ez da bine biharrik emoten da. Da 39 sartu zen, estazioen, segiduen, etorrez segiduen. Da alti urte betera, Julio etorrez zen, da Julio barriro abien. Batanion disciplinarios, Ronkalera. Ronkalen egon zure hori, Zuen nahi. Da best urte bete jaben, Ronkalien. Da egozan honentzi, jaten gitzi, biherra, doza, da urte bete etorzen barriro. Da nik ez dakit, nundi egon gozan, keja amaten gozan, nundi egon gozan zerbat, da best urte bete jaben, Ronkalen, Pirinuetan. Arrekazataben, errekei beha, neguena ure gogortute. Uri pesarpe jegar bitxeko be.